Kaixo Lide Izala naiz eta psikologia ikasgaian emandako gai guztien artean planteatutako zenbait ideia azpimarratu nahiko nituzke. Horien artean lehenengoa Ausubelen teoria izango litzateke. Teoria honen arabera ikasleek aurrez dituzten ezagutzak abiapuntu hartuta ikasten dituzte kontzeptu berriak. Horrela informazio hori modu esanguratsu batean barneratu ahal izango dute. Gu, bigarren hezkuntzako irakasle izango garen aldetik, ezinbesteko iruditzen zait, ikasle hauen ezagutzak identifikatzea, proposatuko dizkiegun eduki hauek esanguratsuak izan daitezen. Hirugarren gaian aipatzen den hautemate goiztiarra ere oso interesgarria iruditzen zait. Honen helburua azken batean ikasle batek gaitasun funtzio edo prozesuren batean dituen zailtasun horiek antzematea izango litzateke. Esku hartze goiztiar bat egiteko eta ahalik eta azkarren laguntzeko ikasle honi. Gainera hautemate goiztiarrak ez du soilik ikaskuntza arazoak antzematea helburu, baizik eta ikaslearen garapen kognitibo, emozional eta soziala ere kontuan hartuko du, azken batean ikasle honen autoestimuan eta motivazioan eragin positiboa eraginez. Eta azkenik, laugarren gaiko komunikazio teknikak aipatu nahiko nituzke. Irakaskuntza esparruan ematen diren gatazka edo disrupzio egoera batean, ezinbestekoa da komunikazio teknika egokiak erabiltzea. Horien artean aipatuko nituzke entzute aktiboa, empatia eta aurrerapenen aitortza egitea ikasle hauei. Azken batean, komunikazio errespetuzko eta eraikitzaile baten bidez, irakasleak ez du soilik disrupzioa kudeatzen, baizik eta ikaslearen ongizatea, ikaskuntza giro aproposa sortzea eta elkarrekiko konfiantza sustatuko du ikasgelan.